hizkuntza bat hitzekin osatzen da, baina ekimenek eraikitzen dute hizkuntza baten komunitatea. Horrela hasten da 22. korrikaren mezua. Komunitatea osatzeaz ondo dakigun kolektibokoak gara. Mugimendu Trasboio Marikak bere azalean bizi du hitzekin, siglekin osatzen den hizkuntza eta hizkuntza horren bidez eraikitzen den komunitatea. Identitate propioetatik abiatuz, kolektibitate bat eraikiz. LGTB hizkiak gure identitateak izendatzeko erabili ohi dira. Letra hauek hizkuntza baten parte dira, baina sarri, hizki hauei lotutako ekimenek komunitate baztertzaile bat eraikitzen dute. Bazterrak nahasteko jaioa gara eta gure hizkuntza propioa dugu. Berdin gertatzen da gure hizkuntzarekin. Praiden antolaketetan dabiltzan antolakunde enpresek gehi, ziz, zuri eta dirudun ez diren gainontzeko kolektiboei eskaintzen dieten esparru bera ematen diote euskarari. Gutxi batzuetan erabiltzen dute euskara eta beti ere aurpegia zuritzeko baino ez. Sistema zireterosexista honetan, transak, boierak eta marikak bazterretan gauden moduan, bazterretan topatzen dugu euskara ere. Transboio Marikok euskaraz eraiki nahi dugu komunitatea. Hizkiak falta zaion hizkuntza beti egonen da hankamotz, eta denok sarbiderik ez dugun sistema beti izango da baztertzailea. Ez da inoiz komunitate izango. Hizkiek hitzak sortzen dituztelako, hitzek hizkuntzak, eta ekimenek hizkuntza baten komunitatea. 22. korrikan, trans ekintzaile gazteak egin nahi ditugu gure kilometroaren protagonista. Trans identitateak lehen lerrora ekarri, eta mugimendu Trasboio Marikak dituen erronkei aurre egiteko trans antolakuntza ezinbestekoa dela aldarrikatu. 309. kilometroa trans kilometroa izango da. Lekukoa trans ekintzaile gazten esku geratuko da. Hitzekin eta ekintzekin, batzuetan korrika besteetan oinez, gora trans mugimendua.